Goizeko ordu bata eta 23 minutu, 22:19 pronostikoak hautsita, Etxeberriak eta Rezustak irabazi egin diete Larrazabali eta Mari Ezkurrenari Barainaingo Retegi pilotalekuan jokatutako norgehiagokan. Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaeskako 6. jardunaldiko 2. norgehiagoka izan da gaurkoa, eta aipatu bezala Etxeberriak eta Rezustak irabazi dute. Gogora ezagun, aurreko astean batetik Peio Etxeberriak eta Rezustak galdu egin zutela Arrasaten 22 eta 21 jaka eta iztuetaren aurka. Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak berriz irabazi egin zieten Zaian, Zabala eta Martijari. Honen bestez, bibikoteak dinamika oso ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta hasieran Peio Etxeberriak benetan erakustaldia eman du. Ideiak oso garbi zituela zezen bat bezala kantxaratu da, zenozko aurrelaria erabate erasokor jokatzera, sakeak ere azpixamarretik egiten zituen, gainera Barainaingo Retegi pilotalekuaren ezaugarriek bide ematen diote horretarako aurrelariari azpitik sakatuta min egiteko, eta alaxe egin du zenozko aurrelariak, eta gero bigarren pilotakada etortzen zitzaionean erabat arriskatzen ikusi dugu, erabat Larrazabali jokatzera tematuta hasi dute partida, eta 6-huts aurreratu dira. Oso partida hasiera ona izan du Peio Etxeberriak behar zuen halako zerbait, eta Larrazabal eta Mari Ezkurrena berriz oso deseroso kantxan. Badakigu Larrazabali azkar etortzen diren pilotalekuak eta ez zaizkiola batere ongi ematen, kosta egiten zaio jartzea, eta Mari Ezkurrenak ere ez du behar bada beste norgehiagoka batzuetan bezalako erosotasunik eduki aurretik jotzerako garaian eta abar, eta horregatik partida hasiera horretan sufritu egin dute. Baina gero partida aurrera joan den enean esango nuke pixkanaka noski pilota aldatu dute, eta beste Larrazabal Mari Ezkurrena bikote bat ikusi dugu. Partidara gainera hurbildu dira, lotu dira, etzen erraza, 6-huts atzetik joan ostean, baina pixkanaka Jon Mari Ezkurrena ere atzean agintzen hasi da, pilotakada gehiago luzatzen, eta txapelketa honetan zehar askotan gertatzen ari zaion gauza bada hori. Jon Mari Ezkurrenari atzetikan kosta egiten zaio partidan ongi sartzea, dominatzen hastea, baina behin hasten denean epelak eta bi ematen dizkio, eta atzelari aurkaria normalean behintzat ikeragarri behartu ohi du Berriozarko atzelariak. Baina lehen etenaldira 12 eta 8 iritsi dira aurretik, esan dugu bezala Rezusta oso egonkorratzean eta Peio aurrean erakustaldia emanez, batez ere kantxa erdian Ormabikoarekin minikeragarri egin du, hori du jokaldi kutxuna, hori du bere nortasunaren parte bat, bere pilotako nortasunaren parte bat horixe da, ezkerrez egindako Ormabiko horietan duen eraginkortasuna, eta gaurko pilotalekuak gainera horretarako bide ere ematen zion, eta lehen zatian gehiago izan dira, baina egia da partidari oso lotuta iritsi direla lehen zati horretako lehen etenaldi horretara, baina bigarren zatian berriro ere joan egin dira, 14 eta 8 ere aurreratu dira. Peiok berdin jarraitu du, Larrazabal ez dugu bat ere eroso ikusi, gero tarteka asmatu du, baina Peiok nik uste oso ongi jakin duela jokatzen, eta oso azkar sartu dizkiola batez ere zalantzak partida hasiera horretan, eta erdi paretik aurrera ere horixe gertatu da, horixe nahi zuen, eta bikain lortu du hori egitea, baina gerora ere partidari lotuta jarraitu dute. 18 eta 15 iritsi dira bigarren etenaldira, hor ere Jonek erakustaldi galanta eman du bigarren zati horretan, egia esan, tanto ederrak egin ditu, bere Ormabiko horietako pare bat egin ditu, eta apur bat sartuta jarraitu dute partidan, ezbaitzen erraza, baina gero 21 eta 19 ere ikeragarri sufritu dute, baina Peiok ere azken zati horretan erakustaldia eman du, tanto ederrak atera ditu,
Beñat ere oso egonkor ikusi dugu, oker espaldimanago behintzat pilota bakarra galdu du, baina ontzekoak behartuta galdutakoak izan dira, gaurkoan egonkortasun ikeragarri erakutsi du Rezustak, eta azkenerako 22 eta 19 amaitu da, eta hemen Peio Etxeberria eta Rezustarentzat funtsezkoa zen gaur irabaztea, galdu ezkero erabate urrundu egingo baitziren sailkapenean eta playoffetara sartzeko ere bigarren itzulia borobil bat egin beharra zeukaten, baina nik gaurkoan jarriko nuken titularra zera izango litzateke berandu, baina goiz, eta halaxe izan da 6. jardunaldian eskuratu dute txapelketako lehen garaipena Etxeberriak eta Rezustak, baina era berean oraindik ere bigarren itzuli osoa geratzen da, oraindik ere lehen itzulia amaitzeko beste partida bat geratzen da 7. jardunaldiko hori, eta lehen puntua eskuratuta moralki ere beste modu batera hartuko dituzte hurrengo norgehiagokak lasaitasun handiagoarekin, naiz eta biak ala biak Rezusta apur bat gehiago, baina biak esperientzia duten pilotariak dira, bai Peio eta bai Rezusta urteak daramatzate goi mailan, eta badakite hau soberan nola joan ohi den, baina eurentzat ere gaur irabaztea funtsezkoa zen eta halaxe egin dute, lortu dute 22 eta 19, eta beraz bihar egunak beste modu batera argituko du Etxeberria eta Rezustarentzat inolako zalantzarik gabe. Eta, honen bestez lehen puntua eskuratu dute, esan bezala Etxeberriak eta Rezustak, 3rekin jarraituko dute Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak, beraz, horixe, sailkapenean geroz eta dantza handiagoa ikusiko dugula iruditzen zait. Gogoratu beraz, Etxeberriak eta Rezustak 22, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 19, Barainainen.